Ziberbullying kasu batean, erasotzailea da arazoaren iturria. Eta erasotzailea izan daiteke pertsona bat edo pertsona asko. Erasoa deskubritzen denean, ikastetxea erasotzailearen familiarekin edo tutorearekin jartzen da harremanetan. Batzuetan erasotzaileari arrisku ezaugarriak ikusten zaizkio. Jarrera oldarkorra, kontrol eskasa, arauak apurtzeko joera. Baina beste batzuetan erasotzailea biktimaren inguruko pertsona bat izaten da. Bere antzekoa. Une batean bere barnean zerbait pizten da. Izan daiteke inbidia, zeloak, eta bat-batean alderdi maltzurra ateratzen zaio eta erasotzaile bihurtzen da. Erasotzailea topatzen denean, berehala eten behar da ziberbullyinga. Arazoa bideratzeko zailtasunik handienetakoa erasotzailearen familiak edo tutoreak errealitatea onartzea da. Oso garrantzitsua da familiak bere seme edo alaba erasotzailearekin hitz egitea. Biktimaren lekuan jartzeko eskatzea eta egindakoa konpontzea. Eta erasotzaileak asko direnean, guztiekin landu beharko da gaia ikasgelan. Kontuz, taldeak indarra ematen du eta garrantzia kentzen dio egiten ari zarenari. Baina erne, parte baldin bazara, ez zara errugabea. Ziberbullying kasu bat azaleratzea eta geldiaraztea denon esku dago.